Gure herrian aldaketa handia gertatzen ari dira eta datozenetan ere handiak izango dira aldaketa horiek. Herri bezala, herri kohesionatu bat izan nahi baldin badugu, herritar berrien harrera landu beharra daukegu edo zaindu beharra daukegu asko. Eta beste gai batzuen artean, hizkuntzaren gaia landu beharra daukegu ezinbestean. Horregatik, euskararen gaian zabiltzatenok gomidatu nahi zaiztet izena ematera, baina baita beste esparru batzutan, adibidez, gizarte politikatan, goi maitek esango digun bezala, lan egiten duzun guzti horiek. Bai, Garbiñek zioen bezala, aurtengo jardunaldiak aukera bikaina eskainiko digu, bai gizarte politikatik, bai hizkuntza berdintasunetik, herritar berrien gaia elkarrekin lantzeko. Maila politiko zein teknikoan elkarrekin lan egiteak besterik ez digu egingo. Beraz, gizarte politikan lan egiten duzuen guztiok gonbidatuta zaudete animatu.